Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur kalkulu esteikiometrikoak ikusiko ditugu. Bale, hau ikusteko hoberena da bi ariketen bidez ikastea. Orduan bi ariketa ikusiko ditugu hauek ikasteko. Bale, lehenengo ariketan badaukagu erreakzioa. Ariketa hauetan oso garrantzitsua da erreakzioa doituta egotea. Orduan, beti erreakzio bat ematean begiratu behar dugu doituta dagoen edo ez. Eta ez badago doituta, guk doitu behar dugu. Kasu honetan erreakzio hau doituta ja dago, orduan ez dugu ikutu behar. Bale, ariketa honetan esaten digute, potasio klorato KClO3 5 gramo ditugu. Eta eskatzen digutena da, potasio kloruro KCl masa. Orduan, lehenik ematen diguten konposatuaren datuekin mola kalkulatuko ditugu. Hau, aurretik ikasitako formularekin egingo dugu. Non molak N berdin, M zati MM, non M masa den eta MM masa molarra. Orduan, guk badakigu potasio kloratoaren kasuan 5 gramo ditugula. Beraz, formula honen bidez, badakigu masa 5 gramo ditugula. Eta potasio kloratoaren masa molarra daukagu datuetan eta 122,6 gramo molda. Orduan. Zagatik eta beginez, mola kalkulatuko genituzke. Kasu honetan, 0,04 mol potasio kloratu genituzke. KClO3. Bale, behin, baten diguten konposatuaren datuak jakinda, badaukagu molak, guri eskatzen diguten molak kalkulatuko ditugu honen bidez. Kasu honetan, KClren molak atera beharko ditugu. Hau, esteikiometriaren bidez ateratzen da. Hau da, hiruko erregela batekin, badakigu potasio klorato 2 mol ditugula eta potasio kloruro 2 mol ditugula. Hau, koefiziente esteikiometrikoekin ikusten da. Orduan, hiruko erregela bat eginez badakigu guk 2 mol. Potasio kloratotan badakigu ditugula 2 mol KCl. Orduan, guk ateratako datuekin badakigu 0,04 mol KClO3 ditugula eta orain guri interesatzen zaigun datua ateratzeko KCl molak erreakzio honetan hiruko erregela hau egingo barko litzateke, osea egin barko genuke 0,04 mol KClO3 bider bi zati bi. Orduan kasu honetan bider bi zati bi denez emango digute kantitate berdina, osea hau da, emango digute 0,04 mol KClO3, osea KCl. Vale. Baina kasu honetan ez digute eskatzen potasio kloruroren molak baizik eta potasio kloruroren masa. Horregatik, moletatik masatara pasatzeko zer egin dezakegu formula hau erabili berriz. Baina orain, KClren masa molarra sartuko genuke. Beraz, orain, formula hau erabiliz berriz badakigu. Bueno, ja apuntatuko du formula. Bider M, vale. Izango litzateke, kasu horretan, KClren molak 0,04 mol, orduan. 0,04 berdin. Masa, hau da guk ezagutu nahi duguna, eta KClren masa molarra datuetan dago 74,6. Beraz, biderketa eginez, masa despejatzeko izango litzateke 0,04 bider 74,6. Eta honen arteko biderketa eginez, masa izango litzateke 3,04 gramo KCl. Eta izango litzateke emaitza, KClren masa eskatzen digutela. Beti egin behar dira pausu berdinak. Ematen diguten konposatuaren datuekin, molak atera, gero, hiruko erregelaren bidez eskatzen diguten konposatuaren molak atera, eta azkenik eskatzen digutenaren arabera, formula bat edabili edo beste bat, datua ateratzeko. Bale, orain, beste adibide batean ikusiko dugu ere. Kasu honetan, bigarren ariketa honetan, badaukagu aluminio 7 gramo ematen digute. Eta eskatzen digute jodo I2 masa. Bale, kasu honetan ere, erreakzioa dituta dago, eta badakigu, ez koefiziente esteikiometrikoen bidez, badakigu 2 mol aluminio daukagula, 3 mol I2 eta 2 mol Ali3. Orduan, ariketa hau berdin egin barko litzateke. Eta datuetan aurrekoan bezala, aluminioaren masa atomikoa eta
iodoren masa molekularra. Orduan, lehenik formularen bidez molak kalkulatuko genituzke. Vale. Bueno, molak lehenik daukagun datuarekin daukagu aluminio 6 gramo. Orduan, molak ateratzeko izango litzateke masa 6 gramo eta masa molarra aluminioarena 27. Orduan, zatiketa beginaz, aluminio molak kalkulatuko genituzke. Kasu honetan, 0,26 mol aluminio eukiko genituzke. Balorain berriz, koefiziente estekiometrikoen bidez, eskatzen diguten datuaren molak aterako genituzke. Kasu honetan, ibi. Orduan, jakinek 2 mol aluminio ditugula erreakzioan, eta iodoaren kasuan daukagu 3 mol, kasu honetan 3 mol ibi. Orain, guk ateratako datuekin daukagu 0,26 mol aluminio eta hemen aterako genuke X. Eta X honen bidez, erreakzionetan dauden iodo molak kalkulatu genituzke. Kasu honetan, egin barko genuke 0,26 bider 3 zati 2, iruko regalaren bidez. Eta honetan emango litzateke 0,29 mol ibi. Eta hau da, orain, galdetzen diguten konposatuaren molak 0,29 izango litzateke. Orain, eskatzen diguten ez masare, aurreko ariketan bezala, formularen bidez, badakizkigu iodoaren molak eta iodoaren masa molekular, hemen ematen digutela. Orduan, formularen bidez, masa aterako genuke, eskatzen digutena. Orduan, ene izango litzateke 0,29, masa da eskatzen digutena, eta zati bere masa molekularra. 254. Beraz. Orain, emea despejatzeko egin barko genuke 0,29 bider 254. Bider 254. Beraz, biderketa beginez, iodoaren masa eskatzen digutena, izango litzateke 98,7 gramo ibi. Eta hau da, eskatzen diguten datua. Beraz, hau izan da guztia, espero dut gustatu izana eta gogoratu sare sozialetan eta web orrialdean jarraitu jakindun.